Kaixo, hemen bideo berri batekin gatoz, kasuetan berriz ere bihurketa faktoreak, hirugarren adibidea. Hemen ikusten dugunez, bihurketa faktoretan jagertzen zaizkigu bi unitate ezberdin, bai, eta bi unitate ezberdinetara aldatu behar dugu. Horregongo da koska, horregongo da zailtasuna. Aurrekoetan bakar batekin egiten genuen, orain ja bi dauzkagu, baina estrategia berdina erabiliko dugu. Hasteko beti bezala, berri hasten dugu ematen diguten datua, 1,7 kilogramo zati litro. Eta orain, nola bi aldatu nahi ditugun eta ez bat bakarrik, egin behar dugu bider zatiki bat, bider beste zatiki bat. Hori da aldatzen den lehenengo gauza. Orain, ohartu behar gara, kilogramoak goian daude. Beraz, kilogramoak tatzatzeko, kilogramo hemen behan idatzi beharko dut. Kilogramo, bai? Eta orain pentsatu behar dut, kilogramoa aldatu nahi dut gramoetara. Nola kilogramo hemen behan jarri duan gero tatzatzeko, hemen goian geratu behar zait gramoa, eta gramoa idazten dut. Eta bestearekin berdina, baina kontuz, orain litroak behean daude. Eta nire dut litroak kentzea. Hemen behean jartzen balin baut litroak, haien artean ez dira simplifikatuko. Beraz, simplifikatu gaitezen litroak hemen, eta hemen goian idatzi beharko ditut litroak. Hemen litroak idazten dut, eta behean geratzen zaidana, mililitroak. Eta horrela ja, bintzat, hau ondo daukat jarrita. Orain markatuko ditugu zeintzu diren unitateak, kasu honetan gramoak, eta litroak, eta beste alde batetik jarrako ditugu zeintzu diren multiploak eta azpimultiploak. Ikusten dugunez, litroak eta gramoak ez dituzte inolako multiplo edo azpimultiplorik. Ados. Orain, hasiko gara, egin behar dugu aurretik egiten genuena, baina egin behar dugu lehenik eta behin zatiki hau, eta ondoren bestea, beraz, zatiki honekin hasiko gara. Identifikatu behar ditugu K eta ezer ez daukan horrek. Kasu honetan kilogramo hemen daukagu, eta bestea hemen dago. Ez irakartzen ez baldin bada, marratxo hori erabiliko dugu. Begiratzen baldin badugu izen den handiena, ikusten dugu kilogramo dela handiena, beraz kilogramoaren lekuan bat jartzen dugu, kontatzen ditugu, zenbat salto ematen ditugu, hemetik bat, bi eta 3. Beraz hemen jarri behar dugu, hemen jarri behar dugu, 10, 3. Baina jarriko dugu kolore urdinez. 10, 3. Eta orain gauza berdina egin behar dugu bigarren zatiki honekin, ezta? Begiratzen baldin badugu litro eta mililitro, bai? Multiplo eta azpimultiploak gorriz jarriko ditugu, kasu honetan litro hemen egongo zen, eta mililitro hemen izango genuke. Jarri behar dugu bat handienari, kasu honetan litro, bai? Eta kontatzen baldin badugu dauzkagu, bat, bi eta 3. 10, 3 jarriko genuke hemen azpian. Zelan geratzen zaigu hau? Bai, idazten baldin badugu, da 1,7 kontuz orain ze kilogramo joaten zaigu kilogramorekin, litro joaten zaigu litrorekin, eta geratzen zaigu gauza bakarra da, hemen goian 10, 3 gramo, eta hemen behan 10, 3 mililitro. Zer gertatzen da? Beti ez da gertatuko, baina 10, 3 goian eta 10, 3 behan izatea, simplifikatu egiten dira. Hortaz, azkeneko maite izango zen, 1,7 gramo zati mililitro. Eta hau izango da gure ariketaren emaitza.